Arratsaldeon guztioi, Oier Zumarraga nauzu hemen ETV honetik eta ongi etorri Irungo playa handi errugbi zelaira gaurkoan lokatzez beteriko playa handi errugbi zelai honetara izan ere gaur hemen ETV honen txingudi, Zeiza txingudi eta Hernani Klub Rubi elkarteko taldeak izango ditugu aurrez aurre emakumezko Euskal Liga Seniorreko 11. Jardunaldiko partidan astebururo bezala hementxe gaude, berriz ere errugbia izango baitugu izpide eta esango nuke errugbi arratsalde ederra dugula aurretik. Lehenengo neurketa hau minutu gutxi barru hasiko da, 3etan zehazki eta besterik gabe ezerezekin hasi baino lehen talde bakoitzeko 12 jokalariak errepasatzera pasako gala, oraindikan berdegunera beroketariketak egiten ari dira, oraindikan ez dira berdegunera irten, baina besterik gabe esan bestela talde bakoitzeko 12 jokalariak errepasatzera pasako gara. Txinguditik hasita, etxeko taldearekin hasita, batarekin Maili Aginagalde, 2arekin Lupe Pescador, 6arekin Zumendikaro, 13 Naia Pikero, 7 Sandra Ramos, 8arekin Garazi Santos, 9 Leire Muñoz, 10 kapitaina Alba Saiz, 11 Laida Rodríguez, 12 Lur Gaston, 14 Alaia Santos, eta 15 Maili Garmendia, ordezko jokalariak, Lucia Duran, Greta Gutierrez, Loitzu Neaia, Irati Beraiz eta Onintza Burgera izango dira entrenatzailea, nola ez? Asier González eta laguntza jaletan, beti bezala urten beraien fitxaketa izarra, kasu honetan aurkirako Xabi Castaño. Eta Hernarriaren partetik Jokin Gorrotxategiren neskak honako hauek izango dira, batarekin Maren Santa Cruz, 2arekin Onintza Ansola, 3arekin Lierni Roteta, 4arekin Garazi Eguzkiza, 5arekin Lide Iparragirre, 7 Aizea Rodríguez, 8 Irati Ormazabal, 9 Garazi San Sebastián, 11 Enara Morcillo, 14 Maider Ormazabal, 21 Uxune Aramburu eta 23 Laia Garmendia, ordezko jokalariak, 2 jokalari soilik izango ditu aulkian Hernanik, Garazi, Gurrutxaga eta Alasne Mazizior. Besterik gabe, jada jokalariak, aldagelara joan dira, azken aginduak emateko, azken animoak emateko, neurketako erropa jantzi, neurketako elastikoa jantzi, eta abatarikoan esan dugun bezala, playa handiko zelai lokaztura irtetzeko gaurko partida, gainera esan bezala, berezia izango da, izan ere 12 jokalarirekin jokatuko dute bi taldek, alde hortatik esan beharra dago emakumezkoen ligan araudia malgua dela eta parte hartzea arrasteko eta emakumezkoen errugbia sustatzeko ere horrelako egokitzapenek, aukera ematen dute jokalari gutxiagorekin ere, lehiatzeko, aukera emateko errugbi zale gazte orori, errugbian jokatzeko, eta horrek egia da, erritmoan eta espazioen eragina izan lezake, baina beste pizgarri bat, beste bereizgarri bat, nola ez, zelaiaren egoera ere kontuan izan da, gaur, nabardura asko izango dituzte bi talde kalde horretatik, eta behin partiduko protagonistak aurkeztuta, sailkapenari begira ere jarriko gara, izan ere, 9 taldeko sailkapenean, 9 talde daude sailkapen orokorretan, azkena da, Zeiza txingudi, eta azken aurrekoaren kontra jokatuko du, 8. sailkatuaren aurka Hernani dela, nola ez? Eta esan behar da, etxekoek ez dutela partidarik irabazi, kanpotarrek bai, bakarra irabazita helduko dira, hain zuzen, txingudiren aurka lehen itzuliko partida hartan, egun hartan 40 eta 7 gailendu ziren, eta era honetara, Hernarriarek, demoraldiko puntu bakarrak bildu zituzten, eta baita bonus ofentsibo bat ere. Hortaz, sailkapeneko atzeko postu horietan dabiltzan bi taldentzat, neurketa oso garrantzitsua izango da gaurko hau, biak ziur naiz garaipen gozez zeleratuko dilera, nolabait, bi aurkari zuzen izan da, beraien bolada txarri buelta emateko asmo horrekin, ikusiko dugu azkenean nor gailentzen den, eta giro hotza dugu, haizea daukagu, zelaia lokaztua erabat,
rugbia benetako esentzia puri-purian, eta gu ere hemen prest ETV honen partidaren emankizuna zuzenean egiteko. Esan, hemendik bertatik partida bukatutakoan, bostetan gizonezkoen errugbi ere izango dugula, hain zuzen, Txingudi eta Mutrikuren arteko partida. Hortaz gaurko menua zinez interesgarria, ez gara hemendik mugituki, playa hunditik mugitu gabe, eta bien bitartean jokalariak berdegunera ertetzeko esperoan gaude, jada hirurak jota, hortaz atzerapen puntu batekin ekingo diete partidari, esan beharra, baina neurketa zuzentzea eskaso honetan Diego Toña epailea arduratuko dela, berarentzat ere sorterik onena. Eta jada hortxe ikusten ditugu etxeko jokalariak berdegunera zapalduz, beti bezala beltzez eta berdez. Hernaniarraka ere jada aldagelatik gertetzen, haiek elastiko zuri gorri eta berde karakteristiko horrekin, klasiko horrekin, bi taldeak prest. Jokalariak beraz berotuta, zaleak ere animoso, armailetan ere entzuten dira haien oiuak, eta guk mikrofonua piztuta, hortaz, dena prest, denok prest, zuek ere pantailaren beste aldean zaudeten ikusentzuleak ere prest. Soilik errugbiaren festa honi ekitea falta da. Bitaldeak zereratuta, garrantzitsuak izango dira gainera nola ez, lehen minutu hauek, klimatologiaren baldintzen gati, garrantzitsua esaten da, bueno, ez erdiotz sartuta, ez kikilduta irtetea, baizik eta, bueno, mai gainean dauden testu inguru honi aurre egiten jakitea, eta gaur nola ez, bueno, hasieran favorito kartela zeukan Hernaniarrek ere, kontuz ibili beharko dute, partidaren gainean dauden ezaugarri guzti hauegatik, lehen sakea badirudi etxekoentzat izango dela, lehen sakea irundarrentzat izango dela, Hernaniarrak jada beraien zelaian kokatuta, Zeiza Txingudikoak ere baloia luze jokatzeko prest, larun bat honetan, iauteri larun bat honetan, plan ederra hemen, kalean ez da giro hortaz, etxeak eskaintzen duen erosotasun horretatik, begira, zuen pantailetan hementxe duzue errugbi astebururo bezala, nun bestela ETV honen, ETVren plataforma digital berri honetan, astebururo kirolez profesionala zuen etxeetara eramanez denetarik, inork detailerik galdu ez dezan, esperoan gaude, Diego Toñak noiz ematen duen partidari ekiteko agindua, zuen audioetan ere entzungo duzuen, nolako haizea dagoen, atzekaldeko panel komertzial horietan eta baita banderinetan ere argi ikusten da norantza jotzen duen haizeak, euria ere gogotik ari du. Eta bitaldeak prest, Txingudi eta Hernani, oratu emakumezkoen Euskal Ligako seniorreko 11. jardunaldia honen emankizuna egiteko prest, 5 minutuko atzerapenarekin ekingo dio partidak. Berdegunea baino marroigunea esango genuke gaur, potzuak daude, eta gaur garrantzitsu izango da benetan, pase horiek inoiz baino zehatzagoak izatea, izan leia lurrera erortzen balima da horre guda fisikoa, karlo fisikoa garrantzi handia hartuko du. Eman du agindua Diego Toñak, lehen baloia luze, aipatu dugu, nola baldintzatu dezaken berdeguneak, baloi hori moteldu egiten baita korrika egitea ere kosta egiten zaie, ikusten ari gizareten bezala, eta lehen uztartzea jada bitaldeak lurrean, lehen guda fisikoak, baloia ongietera, beste plakaketa bat, orain bai lurrera atera dute, bitaldeak hor metroak konkistatu nahian garrantzitsua gaur, ia lurreko borroka horretan, fase estatiko horretan, nor gailentzen den, nor den indartsuagoa. Orain ondo Hernani barruko pasabidetatik, metroak irabaziz.
etxeko enpresioa goian. Jokalari mordoska batekin lerro horretan. Askatu dute baloia, paseatzera, ies egin diote eskuetatik. Berriz ere jokoa eten da. Baloia partiako lehen uzartze geldoarekin berrekingo die. Baloia etxekoentzat izango da. Tunelean baloi hori sartzeko prest. Uzartze erdilariak. Gudanor nagusi Hernaniarrak momentuz laguntza eske, ondo atera dute baloia. Ondo atera dute baloia hor lasterkaldi saiakera plakaketa ona da. Bikain bota dute lurrera, baina baloiarekin ongi. Jarraitzen dute Hernaniarrek berriz ere aurreraka, lurrean dira berriz ere. Momentuz Hernani pixkanaka 22 metro horietako eremutik aldenduz. Pase hori ez da bat ere ona, pase hori zuzenean lurrera dijoa. Ia nork eskuratzen duen lurrean dagoen baloi hori. Gu bere zailtasunak ditu jakiteko hor zehazkinun dagoen baloia. Hernaniarrek jarraitzen dute. Zelaia pisutxu dago hor orain indartxu. Ez dago lurrera botatzeko modurik. Hernaniako bat zenbakia, Maren Santa Cruz. Ezkerra arroineko jokalaria. Gorrotxategiren taldea. Zelai erdi inguru horretan jokalari metaketa itzela. Metroz metro, pausuz pauso, baina aurreraka eginez momentuz uzartze ireki mordoska bat, ongi. Jarraitzen dio, jarraikortasuna jokaldiari berari jarraikortasuna emanez, baloi horiek tokitxarrean galdu gabe. Eta oinarekin luze jokatuko dute, pasea ona da, baina lehenago iritsiko dira irundarrak, plakaketa ere ona da. Hernaniarren presio dator, jada etxeko taldearen entxegu eremu horretan. Luze jokatuko dute txingudiko neskek, metroak irabazteko. Azkenean baloia Hernaniko Laia Garmendiarentzat izango da. Berriz ere borroka lurrean, fase estatikoan. Ongi atera dute, bide berberetik erasotzen jarraituz. Jo eta zu. Azeguda, aze borroka, orain lurrera bota dute. Beste behin ere kamisetatik helduz, baina plakaketa hori legala da. Balezkoa da. Berriz ere nola edo ala aurreraka eginez. Aizkoraka da hor. Kana erdiko hori moztu nahian. Partidaren gidoia alakoa izango zela aurre ikusten genuen. Bueno, hemen hegaleko jokalariek seguraski gaur ezin izango dute distira handiarekin jokatu, zelaia pisitxu baitago eta korrika aurreraka egitea eta espazioak topatzea ezpaita bat ere erresa. Gaur garrantzitsua beti esaten da entrenatzaileen partetik akats handirik ez egitea, detaile horiek izan ere zelaia dagoen bezala ikusita dagoen haizearekin baloi galera batek. Bueno, hondamendia suposatu lezake partidaren amaiera horretan, orain luze, kontuz boterrekin, ondo, zaiza txingudi. Azkar orain, abiadura erritmoa igo nahian, kontrara saiakera horretan, ongi moztu dute berriz ere. Hernaniarrek segulako guda horrez, zelai erdi inguru horretan, argitasun gutxirekin, baina bi taldetako jokalariak. Duten dena emanez, ustuz, eta ala izan beharko du eta ez zelaia bakarrik, baizik eta kamisetak ere hartzen duten pisua, boten inguruan, zapatilen inguruan sortzen diren lokatz kapa horiek, lokatz geruza horiek. Azkenean hori beti da oztopo bat jokoari argitasun hori emateko, jokoari erritmo hori igotzeko eta esan nezake. Dena orekatzen duela egoera klimatologiko honek, esan dugu partidak ere biziko garrantzia duela. Bi taldeak sailkapenaren ondo horretan daude, bata 9. bestean 8. Hernaniarrek garaipen bakarra erdietsi dute momentuz, hain justu lehen itzuli horretan Zaiza Txingudiren aurka, bertaz. Bi taldeentzat bere biziko garrantzia duen partida.
berriz ere Uzartze geldoa, ondo atera dute orain, Hernaniarrentzat arriskoa egoera izan diteke, plakaketa ere ona da. Baina ja da, jokalari mordoska bat iritsi da horra laguntzan. Berriz ere fase estatikoan, ondo jarri dira gainean hor. Etxeko enpresioakin nahian, borain barrutik Hernanikoak Lierni erroteta hor. Berriz ere baloi askatu, orain pasakatzerak eginez, kontuz hori baloi horrekin, lurrea ikutu dezakelako Garazi San Sebastian hor Uzartze erdilariari baloia iritsi zaio. Gaur ez da partide erresa izango ere Uzartze erdilari horrentzat, zabaltzaile, taldetako zabaltzaileentzat, beraiek, normalean beraiek jartzen baitiote distira partide, beraiek izaten dira bi taldetako iparrorratzak. Gaur ez dute partide erraza izango, baina errugbian igual dio zein dezelaren egoera, igual dio klimatologiak hemen dagoenari aurre egin behar zaio, eta era berean, hau esan da, horixe da errugbiaren xarmare bai, baloia luze, kontuz lehenengoan ezin izan baitu kasu hontan Aizea Rodriguezek baloi hori eskuratu, Aizea Rodriguez bera jarraitzen du, lurrera botaz, baloia babestu nahian, horre, hiru jokalari baloiaren inguruan, ian nundik ateratzen duten jokaldia berriz ere barruraka, sakontasun eta zabaltasun gutxirekin, momentuz barroko pasabideetatik aurreraka egin nahian bitaldeak. Hernaniarrak baloi jabetza gehiago gorekin, agian zein gudiko neskak luze, askoz ere gehiago luze jokatuz. Baina partidaren giroiak momentuz berdin ezaten jarraitzen du. Ja, ikusten ditugu bitaldetako elastikoetan. Olako lokatza dagoen bitaldetako jokalariak erabat lokaztuta, bai. Argia izan da, Diego Doinak txistu egin du. Baloiak. Hernaniarrentzat izaten jarraituko du. Baloia luze. Presioan datoz Hernanikoak. Berriz ere, galdera eta erantzuna. Berriz ere, toki berberera baloia. Gaur bai Hernaniko eta bai Txingudiko garbitokian lan mordoska izango dute. Lokatzez plai bitaldetako jokalariak. Alboko sake azkenean, ederra, zuzenean kanpora metroak irabazteko berriz ere geldikako jokaldian ikusiko dugu orain nola planteatzen duten egoera hau, partiako lehen alboko sake hau. Baina hain partida, itxian hain partida katramilatuan, alboko sake hauek, edozen jokalari irriste egin dezake, edozen hildako baloikin arriskoa iriz daiteke, ikusiko dugu orain nola antolatzen duten alboko sake hau. Bat bi hiru lau jokalari, lehen lerroarekin jokatuko dute, honek atzera bikain, jokaldi oso ona Txingudik, hor oinetara baloia. Kasu honetan Alba Saiz kapitainarentzat, honek jarrekortasuna eman jokaldiari, orain plakaketa ona, Oldarkor, lurrera botaz, baloia berreskuratu arte, zeinen ongi Hernani, baina bai jokoa geldituko du, azkar batean, aitaren batean aterako dute baloia, berriz ere baloiarekin, obalarekin, zeler dinguru horretan beste pase bat, orain pase desente kateatu, kontuz horri iskin egin baitio, zeinen jokaldi onak kasu honetan Lierni rotetak, orain laguntzak onak dira, barrerak eta horren ritmoa jeitxiz, barrerak eta horren saiakera hori oztopatuz. Eta ja da berriz Aisa Txingudiko neskak beren tokian. Borrokak ez duetenik. Amargarren minutu honetan hemen playa hundin. Iauteri asteburuan errugbiak ez du etenik.
belaunen inguru horretan iritsi da plakaketa, erabat balekoa, baina Hernanik baloiarekin jarraituko du orain ezker hegal honetara baloia mugituz. Bi taldetako neskak ere jokaldi hauetan fisikoki ere nabari da, bueno, peaje bat ordaintzen ari dilera, gogotik ordaintzen ari dilera partido honek daukan karga fisiko hori. Txinparta piztea gaur oso zaila izango da, hortaz gaur beretan blokea bere osotasunean eta blokeak dagoen funtzionamendua izango da garrantzitsua kolektibo bezala. Lan taldea gaur bi taldetako 12 neskak batera norabide berberean egin beharko dute arraumetroak konkistatzea eta entxeguak iristea nahi baldin badute. Eta hala egiten ari dira momentuz. Uzartze geldoa, baloi hori solte geratu da, kontuz hor presioa ona baita segidan. Alboko saketik gertu, irten ote da baloi hori. Arrazainak dio baietz. Touchline hortaz. Lupe Pescador ikusten du alboko sake hori. Ateratzeko prest. Ja da 22 metro entxegu eremu horren barruan. Eta gogoratu gaur 15, 12 izango direla talde bakoitzeko jokalariak. 15ko ordez 12koa zeratu dutela bi taldek eta neurri interesgarria iruditzen zait, eta zuzen horretako talde askok zailtasunak dituztelako deialdiak betetzeko eta behar bezala entrenatzeko, eta begira 15ekin jokatu beharrean, bueno, kasu honetan aukera ematea ligaren araudi honek 12ekin jokatzea, hain zuzen hause ahalbidetzen du, ez? Nabari da, gutxiago direla, eskezian espazioak berdinak izaten jarraiten du, berdegunearen dimentsioak berdina izaten jarraitzen du, baina noski 12 jokalarirekin espazioak askoz ere handiagoak dira, baina lan fisiko hori ere gogotik, larrutik ordain dezakete bitaldeek. Orain Hernaniko barrerak eta Alaia Santos dator atzelari gisa, aurreraka eginez eskuinagaletik. Berrez ere zela erdien horre nabarmentzekoa Txingudiko Alba Saizek duen oin privilegiatu hori. Seguraski Txingudik berak daukan argudio ofentsibo nagusietako bat bere oin hori da, izan arriskua aldentzeko, baina oraintxe bezala alboko sakeak behartzeko, luze jokatzeko eta atzeko lerro horrek metroak irabazteko, eta oraintxe bezala, pixkanaka geroz eta altuago defenditzeko, ez? Horixe da helburua, eta horretarako noski funtsezkoa zabaltzaile on bat izatea, eta benetan Alba Saiz kapitaina izan da gainera. Txingudiko izarretako bat, Txingudiko iparrorratzetako bat, zeraino ongi utzi duten atzean Hernaniarrek Irungoen presio hori ondo laguntzan orain. Zartze laxo hori behar den bezala egiteko. Roteta lurrean da berriz ere. Hor lurrean esango nuke Hernaniarrek kilo gehiago dituztela aurrera egiteko, kolpe fisiko horietan gehiago direla, baina momentuz sendo benetan ongi eusten ari dira irundarrak. Orain argitasun pixka bat eman nahian, kasu honetan Irati Ormazabal. 10 metro egin beharko dute atzera Txingudikoek, arago usteagatik. Momentu zabagune gutxi, zelerdian joko asko, baina parekietasun handia. Lehen aldaketa Hernanin, Alazne Mazizi hor zeleratu da, Laia Garmendiaren ordez. Horre galdaketak egitea eta pixkat sagarrondo astintzea garrantzitsu esango da, esaten dugune neke horregatik.
Partida oraindik oso luzea da, hasi besterik ez baita egin. Eta soilik 15 minutu jokatu baitira. Esan gaur gainera, Plaiaundin ikusten ari garen partida honetaz gain, 11. Jardunaldian emakumezkoen Euskal Ligako senior maila honetan gaztedik geurean aurka jokatuko duela. Orbinok Gipuzkoak sortzenek loratzenen aurka. Eta Durango Ermar Motor Rugby taldeak Universitario Bilbao Rugby euren aurka. Partida azkeno atxuri zubin, mugian eta launikak aldiz atxeena izango du jardunaldi honetan. Partidu denak aurre jokatu dira edo jokatzen ari dira, pantailan ikusten ari zareten hause bezalaxe Plaiaunditik. Datorren astean adibidez, Txingudik launikari egin beharko dio bisita Iruñan, Nafarroako Unibertsitate Publiko zelai horretan, eta Hernanik aldiz etxean Orbinok Gipuzkoa sortzen jasoko du, oraintxe bertan 3. sailkatua jasoko du etxean. Hortaz, partidu honen garrantzia ez gaur zerbait positiboa ateratzea oso garrantzitsua litzateke bi taldeetza da, beste baikortasun batekin begiratzeko datorrena ikusita bi taldeak aurkari oso zuzenak direla. Orain Hernani eskuina galonetatik gutxi zapaldu dute zelaiaren eremu hori momentuz. Hernani beste behin atzera. Zuek bikain entzuten duzen bezala, zeuzefa da, kontuz orain eskuina galetik, horrikaldia zetorrelako azken unean, plagak eta bikaina da, lurrera bota dute, ia kamerak ere laguntzen digun. Ez zaizkigulako interesatzen beroketa ariketa baizik eta berdegunean beretan gertatzen ari dena. Txingudi baloia berreskuratuta, erasora irten liteke, lehen presio lerrori atzean utzin aian. Kamisetatik heldu dute, Diego Toñak ez bezertxori ari da ezeko horrekaldia, metroa ditu aurretik, segi aurreraka jarraitzen du, orain laguntza du, atzetik, baina jada kosta egiten ari zaie, Txingudikoak ere ikusten ditugu, pixkanaka lerro arteko espazioak ere handiagoa direla, eta nolabait, aurrera eta atzera ezkerre eskuin bloke bezala bidaiatzean, kosta egiten ari zaie, jada bitaldeentzat orain barrutik, Zeiza Txingudik, Sandra Ramosekin, borroka orain lurrera bota gabe, baloi hori norentzat izango ote da. Oraintxe ikusterik izan dugu partidoko lehen korrikaldi horiek. Pixkanaka, espazioak agertzen ari dira. Zuzenen kanpora bai, pasea luzegia gauza onerako. Momentu orain arna sartzeko, eten alditxo hau. Indarrak berreskuratzeko. Zatiaren ekuatorera iristen ari garenean jada. Kanpora joan denez, uztartze geldoarekin berrekingo die partidari. Txingudi egia da, Irun eta Hondarribiko taldea ez dela sasoiko unerik onenean iristen partida honetara, 8 partidatik aurretik esan dugu, 8 galdu dituztela. Momentuz punturik gabe jarraitzen dute. Orotara 529 puntu jaso baitituzte eta soilik 52 puntu egin dituzte denboraldi osoan, bonus defentsiborik lortu gabe, pasaden astean ere
jipoi gogorra jaso zuten, utzi eta 65 galduta Gipuzkoa Sortzeren aurka. Eta esan behar da, partida honek ere, bueno, baduela osagai emozional garrantzitsu bat ere, izan ere azken bi denboraldietan. Hernaniko jokalari dezente Txingudine aritu izan dira, Hernanik talde atera ezin izan zuelako, eta garai horretan Hernanitik jokalari asko, bueno, irunera mugitu izan ziren. Eta orain aldiz, bueno, Hernanik berriz ere taldea osatu du, eta jokalari horietako askok gaur lehengo taldekin aurka jokatzen ari dira. Eta bueno, hori beste osagai emozional bada. Haietako asko, bi taldetako jokalari asko ziur ezagutuko dira, hortaz. Bi taldeak beko postuetan daude, eta larun batean gaur irabazten duenak, azken postutik ies egiteko aukera izan lezake. Taldekide hoien aurka hain zuzen, eta oraindik jardunaldi asko falta dira, eta gaur bi taldeentzat mugarri bat izan daiteke gaurko ere bai. Jokoak jarraitzen du. Orain ez dugu garbi ikusten non dagoen obalan, non dagoen baloia. Kamera automatikoak iake laguntzen digun. Ikusten ditu hor jokalaria inola gelditzen zaizkien zapatillak berdegunean hiltzatuta. Orain luze berriz ere presioan ondo, begira zenbat jokalari, begira Txingudiko jokalariak nola igotzen dituzten berain lerroak goian presionatu nahian, eta nolabait Hernanikoen akatsa behartu nahian. Baina baloiak Hernanirera izaten jarrituko du. Jada nahikoa lan talde bakoitzeko jokalarien dorsala identifikatzeko. Nerea Morcillok utziko du zelaia. Desageratu Irati Beraizek sartuko da zelaian, Txingudiren partetik. Argi eta garbi ikusten den orden aldaketa, bera elastikoa erabat garbi duelako goiti bera. Nabari da, berdegunean sartu berri dela. Begira bestela gainontzekoen elastikoak erabat lokaztuta, erabat zikinduta. Eta garbi dago kasu honetan norden impostorea, norden intrusua. Irati Beraiz, aldaketa Txingudi goratu aulkian, hasiera batean, Lucia Duran, Gerreta Gutierrez, Loitzunaia, Irati Beraiz, zelaiatu berria eta honintza Burgera utzi dituela Asier González entrenatzaileak, eta bien bitartean jokoa geldirik, orain bai. Baloia Zeiza Txingudik aterako du mele horretatik. Orain bai. Azkenean desegin egin da uztartze geldo hori, eta beste uztartze geldo batekin berrikingo die partidari toki berberean. Eta lehen komentatu baldin badugu, bueno, osagai emozional garrantzitsua duela partida honek. Hain zuzen, Hernaniko jokalari asko orain dela urte gutxi Irunen jokatzen zenbiltzalako, azkenean Txingudik ere aurten hori nabari izan du. Veterano batzuk taldea utzi zuten, eta oraintxe bertan, bueno, talde oso gaztea du, eskarmentu gutxikoa. Eta kostatzen ari zaie ligaren erritmo hartzea, hala ere, klubetik komentatu digutenez, azken partiduetan hobekuntza nabarmena erakusten ari direla. Talde bezala askoz ere sendoago ikusten ari direla. Agresibitate handiarekin, eta azkenean, bueno, hori, minutuek ematen duten konfiantza horrekin, askorentzat errubiare kirol berria delako, eta alde hortatik, lehen itzulean, adibidez, Hernanik alde handiz irabazi zuen, baina Txinguditik esan digutenez, markagailuak ez zuen zelaian ikusitako berdintasun, parekidetasun hori islatu, hortaz, gaur esperantza horrekin zeratuko ziren, ia partida parekatuago dan, eta berdegunean erakusten duten maila on hori, ia markagailura
markagailuak islatzen duen azkenean joko onak soilik ez duelako balio, hemen emaitzak dira benetan balio dutenak, naiz eta esan dugun bezala aurten, bueno, Txingudik berarentzat trantsizio urte izan litekeen, jokalari oso gazte direlako, eskarmentu falta zaielako, bloke berri badelako, eta osagai guzti horiek azkenean, bueno, asko markatzen dute denboraldiaren joana, ez? Hernanik baloia betzarekin jarraitzen du, baina metroak irabaztea larrutik kostatzen ari zaie, oso defentsa ona, Zaisa Txingudirena, baloiaren jabetza agian gehiago izaten ari da. Hernaniarrena nahiago izaten ari dira pase motzen bidez eta barrenak eta posibleen bitatez pixkanaka fase estatikoa metroak konkistatzen joatea, aldiz Zaisa Txingudi askoz ere garbiago ikusten ari garela. Luze jokatu, naiz eta ezer ezera baloi hori joan, presio hori igo eta gero bakatxo horiek behartu ez presio goian egiten duzunean, edo zein pase, edo zein irrista da gaur zela dagoen bezala ikusita. Bi planteamentu desberdin momentuz hemen Playa Undin eta 6. minutuan lehen zatia maitzeko oraindik 14 minutu luze utxean jarraitzen dute bitaldeek. Aukera abagune oso gutxi, leia asko, fase estatiko asko, borroka asko, eta zalantzarik gabe hori izango da, momentuz behintzat. Gaurko partiaren protagonista, borroka hori, fase estatiko horiek, beste errugbi hori ezain diztiratxua, baina azken finean errugbiaren parte diren aspektuak. Txingudi esan da ere, bueno, aurten 3. denboraldia emakumezkoena senior mailan, historiari so eginez, uste dut, 80ko hamarkadan bazela taldea, Euskal Ligan lehiatzen zena, baina desegin egintzen eta bueno, urte luze zor utxune bat egonda. Eta 2022-2023 denboraldian berreskuratu zuten proiektua eta pixkanaka golatu tardea kotuz ezkerre galetik barrerak dator. Ez dago bera harrapatzerik, ez dago bera gargatzerik, barruraino, bai! Haze entxegua! Loitzu nahiarena, argi eta garbi hemen espazioa bilatu dute, ezkar egal honetan, obalara eskuan zuela barruraino egin du, kaso honetan Txingudiri, bueno, lapurra barruraino sartu zaie, eta lehen entxegua hortaz, huts eta bosteko jartzeko, Hernaniarrena, entxegu aparta, korrikaldi aparta esango nuke, Loitzun aiarena, ezker egaletik fin bizkor, suziria bailitzan, hor despiste garrantzitsua etxeko taldearena, eta bikain baliatu du Loitzun aiago berak espazio hori, markagailuan Hernaniarrak aurreran jartzeko, eta transformaziorako, Garazi Santos dator, aurtik eta xekera hori, hortaz lehen entxegua Hernaniarrentza, transformazioan huts egin dute, huts eta bost Hernaniarrak aukera bat izan, eta entxegua egin euneko eraginkortasuna momentuz Hernaniarren partetik, orain bai jokaldi azkarra kateatu dutela, eta hor azken unean ere ezin izan die kamisetatik heldu, plakatu eta autobidea bikain, autobide horretatik, ezkerregaleko autobide horretatik, peajerik ordaindu gabe, hasi eta buka! Hernaniarren zeleretik, entxegua egiteraino, Loizun aia asko balio duen entxegua dela esango nuke, aurretik jartzea ja da, bueno, aurrera pauso garrantzitsua da partidan itxietan, eta ikusiko dugu oraino nola erantzuten duen Zaisa Txingudik, badirudi momentuz planteamentuak berdin ez den jarraituko duela, luze jokatu gero presio hori egin alizateko. Kontua momentuz motzean oso gutxi jokatzen ari dela Zaisa Txingudi berak kotuz baloi hori lurrera hori behitzaile, tokitxarrean azken unean ongi berreskuratu dute, baloi hori ongi babestu, eta baloi jabetzarekin kanpoko taldea jarraituko du.
Uztartze geldoa, berriz ere. Bitaldetako aurrelariak hor, bitaldetako jokalaririk indartsuenak hor. Hor esan dugun bezala kiloekiko eta indarrarekiko momentuz nagusi. Erraniarrak, baina baloia etxekoena izaten jarraituko du kontrako zelaian. Orain bai, baloia ongi moetuz. Koherentzia handiarekin eta baloia betza ongi kudatuz, kontuz barrerak eta iritsi daiteke, barrerak eta bai. Entxegua, etxekoen aldetik, ezkerregaletik iritsi da azkenean. Barnerak eta hori, barruraino egin dute berdinketa jartzeko markagailuan, Zaisa Txingudiko nesken pozan, Zaisa Txingudiko jokalarien ospakizuna, bazeinen ongi erreakzionatu duten etxeko neske jasandako, orain gutxi jasandako kolpe horri eta begira zeinen garrantzitsuen, naiz eta fisikoki nagusi izan, uztartze geldo horretan, naiz eta metroak Hernaniarrek konkistatu, azkenean baloia inteligentzia handiarekin mugitu dute barrutik kanpora, eta hor barrerak eta oso azkarra ezin izan dute gelditu, eta azkenean berdinketa jartzeko Entxegua Txingudik bosna eta orain transformazioa iritsi daiteke, naiz eta tokitxarretik izan ez du angelu erresa. Ia obala zutoinen artean sartzeri duen 5,6 metro horien artean jagapean. Ez dugu transformazio hori ikusterik izan. Baina badirudi sartu egin dela 7 eta 5 ordaz etxekoentzat. Aurretik dira Zaisa Txingudiko neskak. Horatu Erraniarrek utxe egin dutela transformazioan, Zaisa Txingudikoak barrura. Eta aurretik dira markagailuan. Sakea hortaz Erraniarrentzat. Partidu berezi honetan ezin esan genezake derbia denik, izan ere gogoratu derbia bi herri edo hiri bereko taldeen arteko partida dela, baina orain Hernaniko kamiseta janzten ari diren jokalari asko aurretik, Zaisa Txinguditik pasatakoa dira, eta hain zuzen Hernanik berriz ere emakumezko taldea atera, eta aurten orain arte Txingudin aritutako jokalari batzuk etxea itzuli dira, eta hortxe ikusten ari gara bitalde gazte eskarmentu gutxikoak, hain zuzen bitaldeetako historia oraintxe bertan, historia goiztiarra oso laburra baita, eta naiz eta emaitzak ez lagundu, esango nuke aurten urte oso garrantzitsua dela, azkenean bloke hori egonkortzeko, ez da emakumezko orok, errugbia gustoko duen emakumezko horrek, aukera eduki izan errugbian aritzeko, alboko sakea dugunean 34. Minutuan Hernaniarrek atera dute baloia. Asier Gonzalezen taldea pantailaren ezkerrean, Jokin Garretxetegira eskuman. Pasea ez da ona, ezin izan dute baloi hori bildu. Diogo Toñak uztartze geldo adierazi du.
Ian ekaitza temperatura desatseginak azten ari da gurean, baina errugbi partida bikainaz ari gara gozatzen, errugbiaren esentzia bera puri-purian, orain bitaldeak ondo eusten, parekietasun handia, uztartze geldo honetan, bitaldeetako blokeak oso ongi koordinaturik eta oso ongi batekin da produkzio kategori, momentuz ona izaten ari da, bai Hernaniarren partetik eta baita Irungo taldearen partetik, parekietasun handiko partida, aukera gutxi, tentsio asko, guda asko, eta joko on gutxi, baina bai joko on gutxi esan nahi dut, pasekiko, barrereketekiko, nola ez, zelaiaren egoerak baldintzatuta, eta egoera alakoa denean, beste doai batzuk agertzen ari dira, indarra, esfortzua, konstantzia, alde horretik ezer gutxi leporatu dakieke bitaldeei. Hamar metro atzera, orain, Hernaniarrek, baloiak, Zaisa Txingudirena izaten jarraituko baitu. Hemen ETB honen, aurretik ETB nahieran moduan ezagutzen zenutena, ETBren plataforma digital berria da, eta astebururo kirolaz gain, asteburutako kirolaz gain, ETBren eskaintza osoaz gozatzeko aukera duzue, eta baita mota guztietako edukiak kontsumitzeko aukera ere, zuzeneko saioak, diferitutakoak, saio historikoak, dokumentalak, telesalak denetarik, eta noski, kirol eskaintza zabala ere bai astebururo Euskal Herriaren luze eta zabalean, orain luze jokatu, sartuko otea Zutoinen artean, gutxi falta izan zaio Zurtoina jodu, haze kolpea mandion horra Alba Saize, kapitainak distantzia luzetik egindako zigor kolpea, aranon jarri duen, dardarka utzi du. Jageko Zurtoina, baina gertu izan du Zaisa Txingudik beste 3 puntu lortzeko aukera. Mehatxu oso garbia du horre Irungo taldeak distantzia luzeko jaurtik eta horiekin gutxigatik ez du Zutoinen artean sartu obala. Uda zela erdian, orain pase hori erdibidean gelditu da, baina azkenean bai berreskuratu dute baloia Hernaniarrek, aurreraka egin nahian, lurrean dira, ondo askatu dute baloia, laguntza dator, 3 jokalarirekin, berriz ere ongi atera dute, baina orain jokalari gutxi dituzte baloiaren inguruan, pase atzera, beste bat, aurreak ametroak eginez, izkin egin, eta beste pase bat iriz ditek ezkerre galera, bai, falta dirazi du, Zaisa Txingudik atzera egin beharko ditu 10 metro, baloia Hernanirena izaten jarritzeko, badiru dienean, jokalariak atxedena hartzera joango direla. Lehen zati honen amaierara iritsi garenean gogoratu, Txingudikoak momentuz aurretik direla markagailuan, 7 eta 5 aukera gutxiko partida honetan, bitaldek nahi dute, baina argitasun gutxi momentuz, bai Txingudik, bai Hernanik, markagailu oso motza, markagailu oso parekoa, eta orain atxeden hartuko dute jokalariek baita guk ere, baina ez urrutira joan, esan bezala, laster izango garelako bueltan hemen bigarren zatiaren emankizunagatik, playa hunditik, hortaz ez urrutira joan, aitaren batean berriz gaudelako hementxe ETB honen Txingudi eta Hernaniren arteko partidarekin.
Kaixo, kaixo, arratsaldean berriz ere playan zelaurtik, lehen 35 minutua jada jokatu dira, eta orain jada bi taldetako jokalariek atxeen hartuta, bigarren zati honi ekiteko prest, oraingo honetan Hernaniarrek zelaiaren ezker zati hau defendatu beharko dute eskuman erasotzeko, eta Txingudiko alderantziz eskumako zelai hau defendatu ezkerrera erasotzeko. 7 eta 5 momentuz markagailuan, gogoratu 12ko errugbia denean zati bakoitzako eta 15 minutuko iraupena duela karga fisiko horiek hobe erregulatzeko, eta ikusiko dugu atxenaldi honek nori egin dion ongi eta norentzat izan den kaltegarria edo partidak lehengo lepotik buruarekin jarraitzen duen. Txingudik orain luze jokatuz beti bezala Alba Sainzen eskutik. Oin privilegiatu den jokalaria futboletik datorren jokalaria dena esan da nabari zaio. Beste kalitatea bat duela bere oinetan. Asier Gonzalezen taldea. Gero gainera Asier Gonzalez berak bere partidua jokatuko du. Izan ere, partida honen ondoren gogoratu gizonezkoen Euskal Liga bigarren mailako partida ere izango dugula hemen etxe honetan, kasu horretan Txingudi eta Mutriku arituko dira horrez arbe, Asier Gonzalezek lehenengo entratzaile lanak egin, eta gero jokalari gisa jardun beharko du Asier Gonzalez eta laguntzaile gisa Xavier Castaño.
aurten fitxatu dute, aulkian laguntzaile lanak egiteko, jokalari gisa ibilbide oparoa duen jokalaria, Baionan, Tarbesen, Zarautzen ere aritua, Espainiako selekzioarekin ere bai. Eta azken urteotan arrobian eta senior mailan esperientzia handia pilatuz. Eta Zarautzen lana egin arren, bere lana Irunen egiten ari den lan honekin uztartzen ari da momentuz Xabier Castaño, Asier Gonzalezen laguntzailea. Txingudin beran gainera, adibidez, Hendaiako jokalariak ere badaude. Frantzian adibidez, 17 urteko azpikoek, bestelako egitura bat dutelako, eta senior mailan, hau da, aurten pantailan ikusten ari garen partida honetan, senior mailan, hemen jokatzeko aukera badute, naiz eta 18 urte azpikoak izan, eta Hendaiatik etortzen dira jokalari asko, eta era berean, Irungo jokalariak ere Frantzian lehiatzen dute zenbait kasutan, nolabait bi taldeen arteko elkarlan horri esker eta zalantza gabe egoera erosoa, eta horrek ahalbidetzen du beti esaten duguna. Azkenean talde hain motzetan eta hainbeste zailtasun dituzten ez deialdiak betetzeko, horrek gauzak asko errazten ditu. Zalantzarik gabe, talde motza baina kalitateko esango nuke, talde gaztea, baina eskarmentu gabeko izan arren, izen propio batzuk ere badituena, aipatu dugu Albasaiz, joku irekitzailea, futboletik errugbira egindako jauziarekin, adibidez Zumendikaro ere bai, Euskal Selekzioa arituakoa, edo Garazi Santos bera, La Unikan Azia, Leire Muñoz bera ere eskarmentu handiko jokalaria, 9. postuan uzartze erdilari moduan, Leire Muñoz hau orezko mailan eta 7ko errugbian aritutakoa. Hortaz proiektu gaztea da bai, baina oinarri sendoekin eraikia esango nuke, eta argi eta garbi ikusten ari garen partida honetan, nortasun propio erakusten ari dira Asier Gonzalezen neskek. Jokoa geldiri dagoenean, kolpe batekin. Zerbitzuak zelaira, eta Hernanik ere aurten esan dugu lehen, baina aurten taldea osatzea lortu du. Oraingoz 8 jardunaldi jokatuta partidu bakarra irabazi dute, 3 puntu dituzte sailkapenean, 7 galdu eta partida bat irabazi hortaz. Bonus ofentsibo bat ere erdietsi zuten, hain zuten 6 Txingudiren aurka jokatu zuten partidu hartan. Bantzen astean utxeta hoeta bat galdu zuten etxean Gaztedi liderraren aurka, baina maila defentsibo nahiko eman da ikusten nortzen aurkaria. Gaztedi jardunaldi desentetan ikusi izan dugu hemen ETV honen, eta Gasteizarrek duten maila benetan txapelak entzeko modukoa dela, hortaz utxeta hoeta bat, soilik hoeta bat puntu egitea Gaztedik marka da. Ikusita gainera Hernaniarren kasuan aurten proiektua, ia utxetik berreraiki behar izan dutela, udaran hasi ziren neska taldea berriz martxan jartzeko asmoz, eta betiko izaten da, zuzendaritzatik lehenengo eta bultzada hori eman, gero jokalariei banan deitu, eta erronka oso potolo izan da, baina begira, askenan lortu dute, pixkanaka jendea batzen joan zen, eta gaur egun 15 fitxa inguru dituzte, 12ko liga honetan lehiatzeko adina. Esan dugu liga berezia dela, izan ere askotan 12 jokalarikin jokatzen da, eta lesioekin eta edo bajekin neurketak pixka bat baldintzatuta gera litezke. Baina entrenatzaileak ere esan digunez, aurten taldeak urte polita egiten ari dira zuzen ere, proiektu hori egonkortzeko, ez? Jokin Gorrotxategi ere Eibartik etorritako entrenatzailea dute, eta nesken taldeetan esperientzia duena, maila ona erakutsi izan du aurreko denboraldietan, Jokin Gorrotxategik zuzendutako taldeek. Beraz, Hernani ere, eraikuntza fasean dagoen taldea lan handiarekin, eta pixkanaka hauek ere proiektua sendotzen
Gipuzkoar derbia esan genezake. Eta momentuz partidak geldirik jarraitzen du. Zartze geldoarekin berrekin gaudie bigarren zati honi. Adelanteko lehia hor. Ongi atura dute. Eskuila galetik iriziteke erasoa, baina atzean utzi du baloia Alasne Mazizi horrek. Orain barrutik zulo hori pixkanaka geroz eta sakonagoa egin nahian. Orain kontuz zeizatxingu dikoak motel xamarra aritu direlako azken presio horretan. Berandu xamarra iritsi dira plakaketa horiek. Eta metroak irabaztea albidetu die Hernaniarrei. Armailetik ere animo mezuak. Behar dituzte animoak bai Hernanikoek eta baita Irundarrek asko baitute jokoan oraintxe bertan Playa Handin 42. Minutuan 43 jada. Horen begira zer esaten ari Jokin Gorrotxategi bera aulkitik. Hernaniarrek horre behar baino gehiagoko espazio utzi baitute, eta horre espazioak sor daitezkelako. Berriz ere luze ohiko den bezala Albasaiz. Ondo lotu dute baloi hori eta aurreraka bildurra gabe eginez kanpotik barrurantza. Momentuz gidoi berdinarekin jarraitzen du hemen Playa Handin. Segi aurreraka jarraitzen du Onintzan Solak. Horrega jokaldia garbitu nahian eta eskuine galetik horrikaldia dator barruraino iriz diteke Hernaniarra. Bai, Hernani gainera barruraino. Bigarren entxegoa Hernaniarrentzat, kasu honetan 23 dorsalarekin Laia Garmendiaren barrerak eta ederra izan da. Nabarmentzeko Onintzan Solak barruko pasabide hori eta horretan egin duen lana jokaldia garbitzeko, eta behin ikusi duenean jokalari zinguratuta zegoela ondo askatu dute baloia. Jokaldi bikaina eginez eskuine galeraino jokoa mugituz, eta azkenean Laia Garmendiaren abiadura balio dute, ez soilik entxegua egiteko, baizik eta behin entxegu marra gainditu duenean barruraka egiteko, hain zuzen transformazio aukera garbiago izan dadin, eta beste 2 puntuko, 7 puntuko jokaldi izan diteke Jaurtik, eta motz gelditu da, ez da sartu. 5 puntuko jokaldia hortaz, oraintxe bertan Zaizatxingudik 7, Hernanik 10. Eta 18 garren minutuan ondo hasi dute bigarren zati hau Hernaniarrek, baina gogoratu zer gertu den zatian. Hernaniarrek aurretik jarri dela, baina aurretik jarri bezain pronto nola eman dien buelta emaitzari Txingudiko neskek. Berriz ere abantaila hortaz kanpotarrentzat. Ikusi dugu zeinen azkar bogitu duten baloia horre eskuetatik eskuetara jokoa zabaltzen saiatu dira egaletatik jokatzeko, eta pazientzia handiarekin fasez fase joan dira, eta azkenean begira nola garbitu duten jokaldia. Azkenean
metroak irabazteko eta barnerak eta horrekin berriz ere aurretik jartzeko. Eta esan dugu, nola Onintza Estolak berak nola defentsa erakarri duen utxune baten bila. Eta oro har jokaldi luzea izan da, lan handia suposatu duena, lan handia pilatu dutena, baina azkenean pena merezi izan du, berriz ere aurretik baitira Hernaniko neskak. Orain Txingudiko defentsa lanean, ondo kokatuta, lerro sendoa osatuta dute hor. Momentuz ez dute zerrikuturik ustea nahi. Presioa pixkanaka atzean utziz eta geroz eta atzerago defendituaz. Ondo itxita dute erdiko lerro hori. Orain Hernanikoak baloia kanpora bidaltzera behartuta. Metro atzera egin beharko dute Txingudiko neskek, Hernaniarrentzat izango baita baloia betza. Baloia betza horrekin uztartze geldo batekin jarraituko dute. Hortxe ikuste ditugu, bi taldeetako aurrelariak melea prestatzen, indarra eta teknika hor aurrez aurre. Horreneko lerroak hor lan handia eginez bi taldeetan, bultzada sendoa da, ian hor nagusitzen den meletik baloia garbi atera eta bultzada sendo hor bi taldeen partetik, baina baloiak jabez aldatuko du beste uztartze geldo batekin. Posiziona lortzea funtsezkoa izango da honako aukeran ere baloia garbi ateratzeko. Eta horrelako uztartze geldoetan, azkenan metroak irabaztea ere konfiantzarako, batik bat aurreko lerro horretzat, oso garrantzitsua. Ikusten ari gara Hernaniarrak indarrez gehiago direla, baina hor sinkronizazioa da, giltza eta zer gertatzen den baloia behin hortik aterata. Horri ikusten dugu, hor irundarrak lekuari ezin eutxi, orain bai atera dute ezkerre galetik datoz, Hernaniarrak berrezte behin paseatzera, ies egin dio eskuetatik. Ere bitaldetako jokalaria lurrera, borrokara, lokatzetara. Bigarren zatia aurreraka doa, nekean abaritzen ere. Beste jokalioa fase estatikoan. Erritmo gutxi momentuz, jokoa geldi une askotan. Eta markagailuak estu jarraitzen duen. Marreta zazpi, garbi dago, xetasunek azkenean erabakiko dutela neurketa hau, hemendik eta bukaerara gertatzen diren minutu hauetako xetasun horiek. Partidua apurtzea zaila iruditzen zait, une honetan, hortaz markagailuak estu jarraituta, edo zein xetasunen zein nabarduna garrantzia izan lezake hemen. Hernanik, baloia atera, eskuz esku, orain ez du pasagarria zeukan, baina ez du garbi ikusi, lurrera joan da. Baloiaren gainean, jokalari disente horra baloia bestu nahian, berriz ere lurrean. Uzartzerekia, jabez aldatu du baloia, kobala orain, irundarrentza da playa hundin, ETB honen hemen, ETBren plataforma berrian gogoratu, Txingudik
Zazpi, Hernanik 10. Txingudi dator, ezkerre galetik, nola ala. Plakaketa hona da, azken muneko pasea ez. Aurrerak egin du baloi horrek argi eta garbi, bai. Aukera hona zuen ba, bigarren zatiko argiena seguraski Irundarrentzat. Baina epaileak joko galditu du. Hor baloia poltsaratzen saiatu da, baina azken pase horretan ez dira behar bezala sinkronizatu. Berriz ere, borrokarako prest, bitaldeak hortzak erakusteko prest, errugbia beti esaten da pazientziaren jokoa dela. Lan zikin askokoa, gaur oso garbi ikusten ari gara, lan zikina zein izaten ari den, pantailetan ikusten ari zareten jokalarien elastikoak argi erakusten dute, eta bien bitartean atzean jada ikusten ditugu adibidez Mutrikuko jokalariak berotzen, gogoratu guztetatik aurrera ere, ETV honen hementxe etxe honetan Txingudi eta Mutrikuren arteko partia ikusgai izango duzuela, kasu honetan gizonezkoen Euskal Ligako bigarren mailako partida, hortaz menu oso interesgarria, menu merkea ez, musu truk, hementxe ETV honen, zartze geldoa ongi orain azkar atera nahi dute eskuinagaletik. Baina baloiak eremu berdina jarraitzen dute, ezin izan dute baloi horri luzapen jokaldiari jarraikortasunik eman. Oraino lokaztuta badirudi konkiseko laberintoaren proba dela, baina ez. Konkisa astelenean itzuliko da berriz ere ETB-ra, hemen ETB honen ere ikusgai izango duzuen programa, baina momentuz ETB honen errugbiaz disfrutatzen ari gara, hemen ez dago laberinturik hemen. Txingudi eta Hernaniren arteko proba besterik ez dugu, Playa Hondin. Bigarren zati aurreraka, bitaldeak erritmoa kontrolatu nahian, naiz eta parekietasun oso handiagon taldeetako jokalariek. Ez nuke esango talde bat nagusitzen ari denik bata besteari, baizik eta talde lana izaten ari dela bi taldeetako bertute nagusia. Ez emaitzan ez da jokoan ere, ez da alde handia izaten ari. Eta ez dut uste mendik aurrera ere partida puskatuko denik, azkenean partidaren norabideak berdin ezaten jarraitzen du, ez du norabide garbirik esan nahi dut, ez alde baterantzat ez bestearentzat. Baina bitaldeak hor, zelai erdi inguru horretan kokatuta, zirrikitu bila. Lerro arten zirrikitu oso gutxi utziz, taktikoki ere esango nuke oso ondo planteatuko partida izaten ari dela bitaldeen partetik, bai Jokin Gorrotxotegiren eskutik eta bai Asier Gonzalezen eskutik, planteamendu itxiak biak ala biak, badirudi jakitun zirela nondik joango zen partidua eta non egon zitezken partidu honetako gakoak, eta alde horretatik esango nuke hanka sartze oso gutxi egiten ari direla. Bai Txingudiko jokalariak, bai Hernanikoak, baina momentuz partidak bere horretan jarraitzen du. Mutrikuko jokalariak berotzen, ia kamerak Mutrikuko jokalariak pakean uzten dituen eta partiduko irudiak erakusten dizkigun. Buru eske. Orain bain, hortxe ditugu bitaldeko jokalariak jada kosta egiten da bitaldeko jokalarien arteko elastikoak desberdintzea. Hernanikoak ikusten ditugu, baloia luze
Kanpora ertengo da. Hauza oso gutxi gertatzen ari dira bigarren zati honetan. Hernanik lortutako entxegu horretaz gain. Baina joku ofentsibo oso pobrea, hauza oso pobrea ikusten ari gara. Eta zaila dirudi entxegura hurbiltzea oraintxe bertan. Hainbeste minutu honen ordea, ondoren erritmo puntu hori igotzea ja zaila dirudi 12 jokalarikin jokatzen ari dira ere ezaztu. Eta partiduak bide berberetik jarraitzen du. Bilboko sakea ondo poltsaratu eta atzera lehen ukituan bikain. Presioa dator, luze jokatuko dute, ian horri iristen den baloi horretara lehenago. Abantaila Hernaniarrentza dela dirudi, baina presioan oldarkor txingudi. Ez dute baloi hori aldentzerik nahi, presioan ondo, takela bikaina. Jokalari mordoska bat, orain, pixkanaka, entxegu ere mura hurbiltzen naiz eta baloiak Hernaniarrena izaten jarraitzen duen. Baloi eskuetan duela aurrerak egin nahian, lurrera da. Uztartzela xoa, bitaldeen partetik orain. Bi jokalari baloiaren inguruan, orain atera dute. Bide berberetik aurrera egin nahian, barruko pasabide horretatik. Orain lortu dute azkenean lurrera botatzea. Uste dut honintzan sola bera dela. Baloian non dagoen ere jakita kosta egiten da. Berriz ere lurrera. Eskertuko dute ba, partidaren ondoren etxeak ematen duen erasotasuna, kontuz! Barrurak egiteko aukera zegoen, baina epaileak jokoa gelitza eskatu du. Zagize puntutara arte denbora gehiegi behar izan duen, ala ez? Baina bestela bakarrik zioan, Entxegu lerro hori gurutzatzera. Zaiza txingudi orain, entxegura gerturatu nahian, alboko sakearen gandik. Sakearen autua egin dute. Egaletik jarraituko dute erasoarekin. Arrisku handiko eremuan sartzen ari dira pixkanaka, aukera garbia izan diteke hau, alboko sake hau. Defentsa estututa dago, baina metro gutxi falta zaizkie Entxegure burretan sartzeko, presioa pilatzen pixkanaka hemen, asko jokoan, playa hundin. Sake zuzena. Hortxe, ondo neurtua, ongi poltsaratu, ongi koordenatu dira. Ezkerretik eskumara. Beste paseo dator, orain motz xamar geratu da pase hori. Eta azkenean lurra jo ondoren ezer ezan gelditu da eraso saketa honi. Sakea honi izan da ba. Baloia kontrolpean zuten erasoa martxan jartzeko, baina azken unean pase txar baten ondorioz, azkenean abantaila egoerari galdu dute. Eta alboko sake hauetan ere asko ikusten da, benetan okaldi landuak zeintzu diren, eta aukera ederra izan dute ba, entxegura hurbiltzeko, eta jogoratu 10 eta 7 doazela hortaz entxegu batek, oraintxe bertan asko suposatu lezake bai alde batera, bai bestera. Zartze geldoa. Zeisakoak orain
Dik Oldarkor, Hernaniarrek jada atera dute baloia ezkerre galera. Berriz ere jokoa. Gelditu du epaileak. Eta gogoratu, sailkapenari begira. Etxeko taldea oraintxe bertan 9. sailkatu alitzatekela. Porrot honekin. Garaipenik lortu gabe jarraituko lukeela partidak ala bukatzen baldin badu, baina puntu bat erdietsiko lukete, bonus defentsibo hori. Eta aldiz, Hernaniarrek aurrera pausa emango lukete sailkapenean, azkenengo postu horrengandik aldenduko litzateke, eta denboraldiko 2. garaipena lortuko luke, orain 3 punturekin dago, beste 4 gehituko dituzke 7 punturekin jokarteko, hortaz, sailkapeneko atzeko postu horietan dabiltzan bi taldentzat, neurketa oso garrantzitsua da. Azken minutu hauetan gertatzen denak, asko baldintza lezakelako bi taldeen etorkizuna denboraldia bukatu arte. Bi taldeak hor, garaipen gozez jarraitzen dute, orain uztartze geldoetan baloia atzera Hernanikoek. Azken lerro horretan, kontuzio egin baitio baloiak, baloi hori azken unean Hernanikoek ondo, Hernaniarrak ondo, sua itzaltzera heldu dira azken unean, baina tokitxarrean baloia galtzetik gertu izan dira. Hain justu zelaiaren eremu horretan pilatu da gehien bat lokatza ezkerregalo inguru honetan. Erdirago lehorxiago dagoela esango nuke, baina hor nabari da zapatilak ere hiltzatuta geratzen zaizkiela jokalariei lurpean. Esfortzu fisikoa. Hemen ETB honen zuzenean ikusten ari zaretena errugbiaren esentzia eta nola ez emakumezkoen kirolari ere bere lekua emanez ETB-ren beste apustu edako bat, hementxe duzu, errugbia, kirol minoritario bat, eta gainera emakumezkoena puri-purian errugbiaren esentzia. Baloia barrura, orpokatzaileak atera du, entxegu ere mua gertu dute, zaiza txingudikoe, kontuz barrurak egin dezakete, iskin egin dezakete azken unean laguntza du, txikote da ez, oraindik metro gutxi geldatzen zaizkie, lerro horretara heltzeko, 3 jokalari inguruan agindua eman eta berez ere jokoan da baloia, ezkerreruntza mugituz, gertu dute, baina oraindikan gertu baina urruti, orain eskumatik erasotzen saiatuko dira, atzean utzi nahi du azken lerro hori, gertu duten txegu ere mua, baina jokalari pilaketa sekulakoa da, ez dute metrorik galdu nahi zaiza txingudiko neske, jokalari bat minartuta, baina partide jarraitzen du, errugbiaren xarma, omen ez da galditzen, hau ez da futbola, hau errugbia da, begira zelaia dagoen jokalariak minartuta, baina jokoak ez duetenik jarraitzen du txingudi, gertu dute entxegu ere mua kamerak ez dugu laguntzen, iritsikote da, ezkerregal horretan zer gertatzen oteari da, Hernaniarrak hortzak erakutsi, azken lerro horretan, nola edo ala, txalupatik ura kenduz, baina pixkanaka ura pilatzen ari zaie txalupan. Agindua garbia da jokoa zabaltzeko. Jokaldi nasia gertu dute, iriz diteke entxegua, ez, oraindik ez da iritsi. Epaileak dio ezetz. Berriz ere baloiarekin. Txingudi berriz ere jokoan, baloia oinarekin ikutu, eskumana mugituko dira, barruraka berriz ere nola edo ala, ez dago zirrikiturik hor. Azken lerro hori, arresia, eraitsi naia, baina arresi hori ez dago eraisterik momentuz, eskumatik saiatuko dira, bai orain aukera garbia dute, baina azken munean paseak ies egin dio, aukera oso garbia zen, metroa galduko ditu, eta pixkanaka Hernanik orain, arnasar lezake. Zazpieta 10, badirudi arrisku egoera hori amaitu dela 75 garren minutuan, post minutu eskas amaierara iristeko gogoratu 12ko errugbi honetan zati bakoitzak 35 minutu dituela, 40 beharrean, hortaz azken txampan jada sartuak gara. Txingudikoak markagailuan atzetik, aurretik jarriko lukeen entxeguaren bila.
Toñak jokoa, Diego Toña epaia jokoa gelditu. Hernani denboraldiko bigarren garaipenetik gertu 5 minutu ez, baino ez zaizkie gelditzen abantaila hau defendatzeko. Denborak aurrera jarraitzen du. Orain Hernaniarrentzat izango da baloia. Bala dirudi behintzat garrantzitsua ere, bueno, baloiarekin ere defendatzearen ideia hori. Azkenean topikoa izan arren, Hernanik baloia bere eskuetan baldin badu, txingudiko jokalariak ez dute, hortaz defenditzeko beste modu bat izan liteke. Hortxe Hernaniarre baloia betza mantendu, ala arrisko aldendu, momentuz baloia betzarekin jarrituko dute, presioan Oldarko Rosso, benetan txingudikoak aurreraka eginez, arriskoak hartuz, baina ala egin behar duten nahi eta nahi ez. Ian horrentzat izango den baloi hori, jokalari askor baloiaren inguruan. Eta 8. minutuan, 2 minutu baino besterik ez partidarekin amaitzeko hemen playa undin. Haze partida gogorra, sufritua bitalden partetik, ja nola amaitzen den. Partida korapilotxu hau. Zartzeko heldoa momentuz izenak dion bezala geldi. Epailaren aginduaren esperoan. Animo mezua karmailetan, baita ulkietatik ere bai. Azken jokaldiaren bila Zeiza Txingudi, aukera ona liteke ezkerregal honetan. Berriz ere azken pase horretan nahastu egin dira, gehiegi, denbora gehiegi iraundu baloi horrek eskuetan, baina baloia getzarekin jarraitzen dute, pasea labur, lurra ikutu du baloi horrek, bai. Eta azkenean iritsi da partidaren amaiera, Diego Toñak ala adierazita. Amaitu da partida playa undin emakumen Euskal Liga seniorreko 11. Jardunaldi honetan. Hernaniarrak kanpoko taldea nagusitu da 10-7. Bi taldeen arteko partida honetan gogoratu Hernaniar asko iaz Zeiza Txingudin jokatzen aritutakoak, orain Hernanik taldea berrekin eta begiran honi irabazi duten playa undin Irunen denboraldiko beraien bigarren garaipena. Hortaz, plazerra izan da partidu hau zuekin batera igarotzea, baina kontuz pantailan ikusten ari zareten bezala, rugby goxarekin gelditu baldin bazarete, oraindik eta gehiagorako gogoak baldin badituzue, hemendik playa unditik 5 aurrera. Gizonezkoen Euskal Liga Senior bigarren mailako partidaren emankizunarekin jarraituko dugu errugbi arratsalde honetan. Jadanik ikusten dituzue, mutrikuko jokalariak beroketa ariketak egiten, izan ere Txingudiren aurka jokatuko dute, partida hori 5 aurrera izango da, eta hemen ikusiko aldi izango duzu ETV honen zuzenean, baina esan dugun bezala, lehenik eta behin, partidu honi itxiera emateko, zorionik beroenak Hernaniarrentzat, 10-7 gailendu baitira playa undin, denboraldiko bigarren garaipena beraientzat, Txingudik aldiz, oraindik garaipenaren gozoa ezagutu gabe jarraituko du. Horrela ba, jakin ezazue esan bezala 5etan beste itzordu bat izango duzuela, jan zerbait azkar, hementxe itxarango zaituzte dalako, Oier Zumarragak hortaz agurtzen zaituzte, urrengo astera arte bestela bada ere osasuna
indarra. Eta irribarra agurragunok. Beste bat arte.